Da, gorpuzti egunean, ze izaten zan? Gorpuz egun izaten zan? Eguen ez beti. Eguen. Bai. Da, zelebretan zan? Bai. Zeiten zan ba? Batez be, konfesatu egon dugu. Zego egune kristoren gorputza. Gorpuzan ez. Bai. Batez be, gorpuztize konfestan. Batez be, Andra, genialin joaten gitzelez ez da, andrazkoak eta neskak eta zer, baina morroskoak, gorpuzti da eta konfestan. Da, umiek egin joan ezer? Komoino, igual. Batzuk gorpuztiz bestotzuk azentzizoz, hori biltzen ziren. Lehen esan egin, hor da fetza da egin komunioa, ez da? Zentzizo unien, gorpuzti unien, horrek zer. Da hor gorpuzti unien egin zane prozesiorik? Bai, eta egin zen gure jone, kanpora. Eta larrosak petaloak egin dute, larrosak txuguten zirenak, eta nire lexin eurri indugu zotez botaten, miek. Umie joaten ziren. Bai. Andremeko elitxien, larrosak zuzik ezile da non zandana. Larrosak txikitzunek, ikarri egin egan golandaria, larrosak txuek, zuik. Eta laiziko horrek txuken dute, lagu prater txuaten edo, ez ez tinitxuik, zen lako batzuk botaten.